Amaitu da ariketa. Egin dugu. Zenbat izan gara Elgoibarren izena eman dugunak. Zenbatek aukeratu dugu aho bizi rola. Zenbat izan dira belarri prest. Ikus ditzagun Elgoibarko euskaraldiari lotutako datu batzuk. Bigarren edizioan entitateek ere era aktiboan parte hartzeko aukera izan dute. Zenbat entitatek eman dute izena ariketa egiteko? Zenbat arigune sortu dira Elgoibarren? Zer eman digu euskaraldiak elgoibartarroi? Eta zer eman diogu guk euskaraldiari? Gehiagorekin eta gehiagotan egin aldugu. Zein helbururekin eman genuen izena euskaraldian? Nire helburua izan zen, azkenean euskeraz gehiago itxia, ze normalian nire etxian da ez dut erabiltzen asko, eta nire helburua izan zen gehiago erabiltzia batez ere. Nire gisa esan nire egunerokotasunan euskeraz bizi naiz, baina euskaraldi honetan izena eman dut, batez ere, igual, ni euskeraz, konversazio euskeraz azten duten pertsonekin eta beraia gazteleraz erantzuten dianekin euskerari eusteko. Yo soy extremeña, llevo aquí 3 años, casi 3 años viviendo, y desde que vine me llamó mucho la atención el tema del euskera, pero lo veía muy complicado, pero me decidí a apuntarme por aprender y por poner de mi parte. Sí que es verdad que es complicado, pero la gente agradece mucho que pongas tanto interés como ese esfuerzo, porque nos supone mucho esfuerzo al venir de fuera. Ni nire buruari bi helburu jarri nizkion ariketa honen hasieran. Bat zan, lehenengo hitza beti euskeraz itxia, alde batetik parekoa jakin deixan nik euskeraz nahi dutela, eta beste alde batetik euskeria berantzako ere badala ulertu deixan. Eta beste alde batetik, eguneroko harremanetan, beti ere gaztelerara jotzen den inguruko hoiekin, gero eta geixo euskeraz harremantzia. Nire asmoa zen, gero eta geixo euskeraz egitea. Kostatzen zaite delako, normalki erderaz egiten dut, eta hori nahi nabanik lortzia behintzat. Jente euskaldunakin hainbat denbora gehien jarraitu euskeraz konversazioa. Askotan, inertziagatik aldau itxega. Bete alditugu geure buruari jarritako helburuak. Orokorrean esan dut lortu dutela, euskerari eustea eta guzti baino errezago baino jatala, segisa ere oso persona gutxi zeudela hori gazteleraz erantzuten ziatenak, eta ezin nuan igual konversazio bat euskeraz izan, baina egisa esan lortu duen ere helburua pertsona danekin eta oso pozik nau. Betiko euskaldunakin, erretzadek helburua betetzea. Lortu dutena da gelakidekin da euskera gehiago itxia, eta hori eta azkenean euskera gehiago erabiltzia. Lortu dutena izan dela lehenengo hitz hori euskeraz itxia erraz itxegata aurrekoa ezautzen ez dutenean eta harreman zar bat ez dakatenean berakin. Nik uste dut ondiokan bada jende batzukin beti harremanak eukidegula gaztelaniaz eta zaila da euskeraz hastia, baina lortuko dut. Al estar aprendiendo euskera, lo que más nos conviene es ponerlo en práctica, que es lo más difícil y es donde nos sentimos más limitados por vergüenza o por miedo a meter la pata. Y pensé que al llevar la chapa de Belarri Press daría a entender como que la gente pueda y quiera dirigirse a mí en euskera, y yo eso lo agradezco porque poco a poco voy haciendo el oído, que es lo que necesitamos para garantizar un poco de seguridad con el idioma.
Zer izan da gehien kosta zaiguna? Jente batzukin inertziagatik, bai beragatik ero neregatik, aldau itxe gara erderara. No tengo tanto problema para entender, pero a la hora de expresarlo, mi mayor problema es que intento traducirlo todo literal desde el castellano y eso es un error, pero de momento me cuesta mucho pensar en euskera. Lortzia zailagoa itxen jatana da, harreman zarretan, parian gaztelerara jotzen dagoen bat dakatenean, zarretxan errestasunik ikusten espadozu, zu poliki-poliki nolabaitz malgutzen jutezera, eta hori geixo kostatzen nahi jata. Zailena niretzako izan da nire burua euskeraz ikustia, euskeraz hitz egiten ikustia. Azkenean nire egunerakotasunean ez dut asko erabiltzen, eta niretzako izan da reto bezalakoa nire burua euskeraz ikustia. Izan aldugu esperientzia txarren bat 15 egunotan. Esperientzia negatiborik egitza esan ez dut euki. Dana izan dana positiboa edo neutroa izan da. Bai ikusten duzu batzutan, txapa edo musukuakin, bat ema dezdala komodo sentitzen egoera hortan, eta ez naiz ere egoera forzatzekua, eta saiatzen naiz beti gehiagorekin, baina biso komodoa gozela. Ez dut euki. Hombre, bada jendiak harritxu itzen da batzutan niri entzuten dianian euskaraz egiten. Baina, Konkretukoki batekin, alegindunok hori eitzen, jarraitzen, baina ez dik jaramon egiten, orduan, Egunero jarri aldugu txapa paparrean? Depende, ze arroparekin juten naizen. Ziatxikan txapiak, aportu itzen ditu txamarra batzuk, orduan, noizian behin, txapia eta beste noizian behin, musukoa eramaten dut. Musukoekin erabili begara, eta gogunetan hau eramaten dut. Oindikan ez naiz asko kalera hartzen, ze azterketak da dena, baina klasera eta eta txapa eraman dut gainean. Bai, ni etxetikan irten biadotenian, erosketak itxeko edo klasera juteko lagunekin egoteko txapa bete baten dut paparren. Jertzian o txamarran o edozein lekutan. Esto hace que la gente vea que tiene, aunque no sepas, tienes empeño e interés en aprenderlo y por lo menos comunicarte, aunque no lo aprendas y sepas hablarlo, dominarlo como yo, pero que te permita la comunicación dentro del idioma. Nik oso barrenatuta dakat egunero euskeraz bizi naizela, azkenean jarrera bada eta bizitzeko era bada, eta txapianik erdi-erditxan eramaten dut, arro eta inongo bilurri gabe eta lotzari gabe, ez? Eta aurrekoak ikusten badau, hobeto. Da bera prestutasuna erakusten badau euskeraz itxeko, hobeto ondio. Aurrekoan, ala oraingoan jardun dugu erosoago. Iruditzen jata garbi lehengo edizioa erretzago egin jatala. Segatik, erresa da, hobetzeko margen gehionak alako. Lehengo euskaraldi hortan, azkenean, hobetzeko nakasen puntu batzuk usteot hobetu nitxula edo zerbait hobetu ahal izan abala, eta ja hortik aurrerako margen gutxio ikusten du dagoela, eta bigarren euskaraldi hori, horregaitxik bizkat, zailago egin jata gehiagorekin gehiagotan itxia. Egoera desberdina dira. Lehengo aldian, jende gehiago biltze ginen kalian, harreman gehiago zauen, dagoengoan dago ostasuna, harremanak desberdina dira, da orduan, arazoi bat ere ez, baina harreman gitxeo dago oinguan lehenakun baino. En la anterior edición sí que me interesé, pero me vi muy limitada porque no entendía nada, llevaba muy poco tiempo y no tenía conexión ninguna, digamos, como para desenvolverme y quizás entender. Ahora, por ejemplo, me cuesta hablar, pero sí que entiendo. Bigarrenean moldatu naiz pizkat hobeto, naiz eta
lenguan ere, banekien euskeraz, bueno, ondo igual ez du jakingo, baina oine jende gehixokin itxeken dezakezula, eta errezago dala, lenguan baino. Bueno, desberdintasun hausisa izan da, aurten batez ere COVID-an egoerangatikan, etxetikan kanpora, normalean beti jende berakin egoten izenez, ez dute leuke aukerarikan jende desberdinakin tratatzeko edo harremanak eukitzeko jende desberdinakin, ze oin dela 2 urte gisa da kalera irten eta bizitza sozialare zabalagoa esanez askoz ere elkarrekintza gehixo izateko aukera neukala, ez? Baina aurten beti jende berakin egoten izenez, izan da batez ere desberdina. Ze azkenean nire inguruko jendeakin beti euskeraz itzen dutenez, ez dut igarri alderikan nire lengua egunerokotasunetikan euskaraldeko egunerokotasunera. Eta abenduaren 4tik aurrera, zer? Ni pentsatzen dut bihotzian eramango dut beti euskeraz. Pues yo creo que sí me la voy a quedar, porque eso yo creo que seguirá haciendo como que la gente te identifique a la hora de, y así ir mejorando con el tiempo, porque al final un idioma no se aprende en 3 días, es poco a poco. Intensitatea bagatzen jungo da, baina alegina berdina, lehen bezala. Euskera zein aldan geizen, aldan jente gehienekin. Azkenian gustau zaite nire burua ikustia euskeraz hitz egiten, gauz ezberdin bat da, eta bueno, intentzioa jarraitzea, euskeraz ez asko, ez momentu guztietan, baina bai hitz egitea alden momentutan, da hori bai. Bueno, abendua 4tikan aurrera nahiz eta txapa paparren ezeruan, ere jarrera jarraitzuko dago bizina izaten, oin arte izan dan bezala, lehengo hitza beti euskeraz ingo dut, eta hori jarraitzuko dut euskeraz bizitzen. Nik ariketa hau hartzen dut, hobetzeko ariketa bat bezala, eta gero hortik aurrera, hobetze hori, hau da, irabazi dugun hori pertsona bakoitzakin, ez galtzia edo mantentzia da helburua, ez? Beti ere tensio puntu horrekin egunero dalako euskaraldia. Beste zerbait gehitu edo esan nahi? Que me parece muy buena idea y ejercicio a la vez de llevar esto a cabo para que no se llegue, incluso supongo que ese es el fin, el potenciar que no llegue a desaparecer el euskera como lengua, y me parece muy importante y de recalcar que no se impone, que se potencia, y eso es lo que te hace, en plan, en mi caso, ha sido lo que te ha hecho en plan, pues eso, el decir quiero aprenderlo, y muy poca gente te juzga por no saberlo. Al contrario, te intentan ayudar y sí que se alegran un montón si decides poner un poquito de interés. Simplemente con, ¿me puedes repetir eso y eso qué significa? Ya se ve que se agradece. Bueno, hau luzeako karrera bezala dala, ez? Hau ez dala 15 egunean bukatzen, hau da honek 15 egunak izenike kontzientzia hartzeko, baina gero jarraitu behar dugula egunero hor lanian. Belarriprest izan arren askotan nin izan naiz euskera zuzendu naizena pertsona bateri. Naiz hau biz izan edo belarriprest izan. Azkenian nik ere euskeraz hitz egiten bakitelako, eta orduan zeba ez naiz zuzenduko ni ere euskeraz pertsona bateri. Lehenengo hitza euskeraz itzen dozunean, askotan aurre iritzea dauzkagu eta pentsatzen dugu, bueno, nik euskeraz ingo dut, baina berak erderaz erantzungo dira, edo ez du ondo hartuko. Baina gero sorpresa pila bat hartzen dugu egunerokotasunean, ezautzen ez dugun jendeakin, aste geranean euskeraz, eta berak erantzuten dizunean, edo erantzun ezin badizu ere argitzasun bat eta euskerarikiko prestutasun bat erakusten da banean, eta esate dizunean, jo, euskeria ematen diazu eta eskerrik asko, ez? Eta entitateek zelan bizi izan dute euskaraldia? Izan aldute eraginik Elgoibarren sortutako 419 guneek? Euskaraz lasai berba egiteko guneak izan dira? Aurten Danobagur mailan ikuste dut balorazioa oso positiboa itzen dugula aurtengo euskaraldiana, ez? Azkenian parte hartzia oso altua izan dela uste dugu, 194ak parte hartu dau, guztira 385 kide eduki dute edo abizi edo belarripresteko rola,
eta guztira 32 arigune sortu dugu. Ariguneak izan dira bai espazio fizikotan sortu diran ariguneak, eta baita bilerak be izan dira arigune. Zer da tema? Egisa da aurten egoera berezi baten aurrian gauzela, ez? Azkenean, elkartze fizikoki ezin gara elkartu, eta ariguneetako espazio horietan ezin gara bez elkarrekin egon, ez? Batez ere komunikazioak telelanan bitartez, e-mailez, telefonoz edo bideokonferentzia bitartez izan dira, eta bai egin dugun atalde mailan izan da, erramienta horietara egokitzeko, bai ahobizi edo belarri presteko aukerak martxan jarri, ez? Orduan, bideoetarako adibidez, pantailako fonduak ipini doguz ahobizi edo belarri presteko rolakin nahi da benak jartzeko, voluntarioki, eta e-mailetan berdina, ez? Pertsona bati e-mailez zuzentzen aizenean, ipintzen jako e-mailean, pertsona hori ahobizi edo belarri prest dan, eta horrekin janik badakit pertsona horri euskera zuzenduan naizen edo ez. Orduan, gauzatxo horiek sortu ditugu, egoera berri honekin, bintzat euskaraldia aktibo egoteko, ez? Yo creo que ha funcionado. Ha funcionado. La cuestión es que no funcione solo estos días, que es el Euskaraldia, que siga un poco, que se mantenga y que se haga algo habitual, algo cotidiano. Eta ongitorri ematen dugu, arratsaldeon, eta ja horren araberan badakigu nola erantzungo digun, eta gero gu jarraitzen dugu berarekin hitz egiten. Bigarren aldiz, igual erantzuten badigu erderaz, guk igual berriro esaten digu, egulardi ona dago, eta igual berriro hasten da euskeraz, eta orduan adegintzen gara elkarrizketa guztia euskeraz bukatzen. La chapa, el cartel que está en la puerta, al final yo creo que todas esas cosas sí que hace que la gente se dé cuenta que se puede convivir así, uno en castellano, otro en euskera. Ez dugu eduki holan esperientzia txarrikan, eta esaten dizuten bezala, sarreran ikusten badegu ja erantzuna erderaz dela, guk erderaz jarraitzen dugu. Yo entiendo bastante bien, entonces entender y hacerlo en castellano a mí no me cuesta nada, pero yo creo que la gente cuando empiezas en un idioma, el contestar en otro, eso es lo difícil, eso sí que tiene que costar, vamos. Zuk ikusten badezu, ja bi aldiz euskeraz hitz egiten, berak erderaz erantzuten dizula, orduan erderaz jarraitzen dugu. Nire kasuan, aldi hontan bi pertsona nazkan identifikauta, oitxurak aldatzeko eurekin, edo hizkuntza oitxurak aldatzeko, eta batekin beti erderaz itxen eban, eta aldi hontan, pausua eman dut, eta saiatzen nabil, eta bere partetikan ere bai, oso ondo atera dugu ariketi aurrera ondiokan, itxeko dakagu, baina oso ondo urten da. Eta bestiakin, aldiz, sarreratxo bat inion, esan nion, euskaraldizan gaude, ezian ezetzik esan, eta aurrera ineban euskeraz, osea que, primeran. El cartel va a seguir fuera, ¿vale? Y la chapa, me la pondré, cambiamos mucho de pijama, a veces se me olvida ponerlo y todo, pero la intención ahí va a quedar y nosotros aquí lo vamos a mantener. Bueno, ya lo hacíamos antes, pero entre nosotros. Luego la gente de fuera, un poco como vea, pero aquí lo vamos a seguir intentando. Ahaleginduko gera horrela jarraitzen, eta hori goizia sartzen egunon, eta denok aberre euskeraz mantentzen dugun denak elkarrizketa barruan ere gure lantokian. Hori da. En ocasiones, cuando consigo hacer una consulta íntegra en euskera, sin tener que usar el castellano, acabo la consulta cuando salen o cuando cuelgo el teléfono y digo, coño, qué bien, qué bien. Dano bat grupentzat euskaraldia zehose puntuala da, baina esan biharra dau, 20 urte baino gehiago daramagula euskera planak aurrera eruaten, eta abenduan lautikan aurrera ere lanian jarraitzuko. Hemen institutuan hasi ginean euskaraldiari buruz eta arigunen gai honi buruz, ikusi genduna zen, guk institutua bera arigune handi badala. Ikusten dut arazoa momentuan da erabilerarena, eta hor ikasleekin daukagu arazoa, eta Elgoibarko arazo berdina eta gizartean dagoen arazoa. Nahiz eta danak jakin euskeraz, eta izatez danak dakite euskeraz, baina gero, erdal munduak askotan jaten gaitxu edo jaten dituzte batez ikasleak, eta orduan beti gaude pixkat erabilera horren inguruan, erabilera hori bultzatzen, erabilera hori sustatzen, eta horrela da. Eta euskaraldiarekin ere, ohitura batzuk aldatzen dian, erabilera hori gehitzeko. Danok nahi genuela pixka bat euskara bultzatzea, eta nola gela honetan bakeixinak euskara zoitziten, esan genuen zeba, eta nik uste idea hona zela arigunia, algune bezala emateak gelau, pixka bat hori, esan deten bezala euskara bultzatzeko eta.
Nik adiezakat ohitura batzuekin erderaz hitz egiteko, eta nahiz eta hau arigonia izen, ez dela igarri aldaketarik pertsona horiekin. Osa, jarraitzuet lehen bezala erderaz hitz egiten. Igual saiau gera, baina... Normal jarraitu dela. Batzuk, beti ezela... Igual, zoze saiau dira euskara hitz egiten, ez dakit, baina... Beti euskara hitz egiten duguna, euskara hitz egiten segidu dugu, baina bestiak, batzuk tarteka erderaz, batzuk beste batzukin erderaz, eta beti bezala, nik ez dut aldaketa handi ikusi. Nik nire kuadriakin normalian erderaz egite dugu, baina gero beste batzukin nola bere familiakin da euskaraz hitzen da ben etzian da hori. Beraiekin bai irtetzen zaidala euskaraz egitea. Da nire familiakin be gazteraz egite dut. Da gero nahi egatzeakoan kontura nintzen gazte pilo bat da holan euskaraz egiten zutela berba da. Da hori izan zen, kuriosua edo. Ze ohitutan hau ermun bizitzea, da hor erderaz egitea berba, da gero nahi egatzean da leku guztizetan hola ez dela jakitea interesgarria iruditzen zitzaidan. Nik adibidez notau eta urten Elgoibarra etorri nahi zenien, nik Azpeitin beti nire kuadarriakokin, nire familiekin, ni beti euskera zitet, eta igual Elgoibarren gelakide batzukin da ohituriak ebe erdera ziteko. Eta orduan alde hortatik notau dut euskerie hemen adibidez ez dara hainbeste lantzen bezala. Azpeiti baita ere euskera gehien hitzeitan herria alako. Baina hori notau dut hemen gelakide batzukin eta euskaraldien ez dut aldaketa handi notago egite izan da. Saio gerala euskeraz gehiago hitz egiten, kuadrillan eta hori. Eta ez izetia bakarrik 15 egunetako zehose, izen bia dela urte osoan, hola. Amaitu da ariketa. Egin dugu, baina egiten jarraitu behar dugu bihartik aurrera. Gehiago egiten. Txaparen laguntzari gabe behar bada. Ez dakigu arigune ikurrak hormetatik kenduko ditugun ala ez. Dakiguna da, euskaraldiaren makulurik gabe egin beharko dugula aurrera. Amaitu da ariketa. Euskaraldiak egiten duguna baino gehiago egin dezakegula erakutsi digu. Eta horrek, besteak beste, energia eta konfiantza emango dizkigu abenduaren 5 aurrera gehiago egiteko. Kateartean beso, bordelun maitasuna, amazana naiteke, nafarrak euskalduna. Eta lune pasaban, eta elkartu bera, eta legeale, ikastole zorrera, eta